bada hilabete eta erdi osasun larrialdi honei erantzuteko konfinamendu gaudela Oiartzunen bezala gaineguntzeko herritan ere. Eta udaletik esan behar dutena da, eredugarria dela izaten Oiartzuarren portaera, ez? Ni uste dut denak ardurakin jokatzen ari gehala, eta ondo ulertu dugula guk gure burua zaintzekin batin besteak zaintzeko ardurare gure gandagola, ez? Horren inguruan, esan behar du, salbuespero ikutziko ditut albistintzako. Niretzako albiste nagusia da, orokortasun batin eta gehiago izugarri batek konfinamentu honetan ondo eramaten ari gehala, ez? Lehen esan duten bezala bada, hilabete eta erdio horrela gaudela, horrek badakit etxe guztietan sortzen ditula urduritasunak, erantzunik ez duten galderak, baina benetan balio dunan etzako da, sortu duen egoera berri hau Oiartzunen, ez? Ni uste dut, balore batzuk indartzen ari dira nabarmen, elkartasuna eta empatia bintzet, ni uste dut gioz eta gehiago dugula. Horretarako, auzolanin ere, bolondrez pila bat baditugu udalai laguntzeko eta herritarrai laguntzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Eta ni uste dut konfinamentu honen ikasgaietako bat hori dela, ez? Lehen oztikan egitugun balore batzuk indartzia lortu behar dugula konfinamentu eta egoera honekin, ez? Beste sensazio bat bada, gehienak daukaguna, da beldurra, eta beldurran inguru, beldurra berez ona da, beldurrak ematen digu prudentzia eta beldurrak egoera neurtzeko balio izaten digu, baina ez dugu ziber beldurrakin blokeatzen gure burua, ez? Egoera honetatik atera behar dugu, indartuta, balore batzuk, oinarrizko din baloriak indartuta, eta horrek egingo gaitu askeago eta personago behaguk egingo gaitula ziur nago, ez? Konfinamentua honekin hilabeteterri bada ja etxian gaudela, orain dela astebete hasi zen bizka neurri hauek arintzen, astebete edo gehixio, lantokita berriro langilea lantokita bueltatzen hasi dira, eta datorren astetikan ere konfinamentua arintzeko neurriak jarriko dizkigute, ez? Diot jarriko dizkigute, ez dagoelago gure esku askotan neurri hauek kudeatzea, ez? Bueno, ni ziur nago, neurri arintze honekin ez duela ekarriko arduragabekeririk, ez? Ni uste dut jokatzen jarraituko dugula ardurakin, gure burua zaindu behar dugula ulertuz, eta horrek suposatzen dula besteek ere zaindu behar dugula, denan ardura dela, eta ikusiko dugu nola jarraitzen dugun, ez? Nik esan nahi duten mezu garbi bat da, herri bat konfinatu egondu dela, hori kosta zaigula, baina emaitzak ere ikusten hasi gehala asti honetan, ez? Orduan positibo izan behar dugu. Uste dut osasun larrialdi honei erantzuteko tresna garrantzitsuna konfinamendua zela, bere emaitzak ematen nahi da, eta gure ardurakin segurunaz honetatik ateratzen joango gehala pixkanaka, ez? Eta ateratze horretan berriro aipatu nahi dut, atera behar dugula, indartsu atera behar dugula. Ez dugu herritar beldurtiak bihurtu behar, baizik eta herritar indartsuak, ez? Ataka estuak gainditzen ditugunean, indartsuago izaten garelako eta izan behar dugulako, ez? Eta bukatzeko eskerrak eman nahi dut, egoera honetan egunero lani nahi dinak, jende aurrin lani nahi dinak, osasungintzako langiliri, zaintza arluan lanin dauden guztiai, ez da erreza egoera honetan lana eta konpromisua azaldu duten hori azaltzia, eta esker berezi eman nahi dut kolektibo guzio hiri, ez? Eta aipatu nahi dut gainea, kolektiboa horren oinarria emakumezko diala, ez? Eta hori ere garrantzitsua da. Muturreko egoera honek baita ere azaltzen du hori, ez? Benetan zein dian bertugun esaten denen beharrezko zerbitzuk zein dian, konturatzen gea beharrezko zerbitzu horiek ez gala jabetzen beste egoera batin zein dian, ez? Eta baina azaleratzen diarki, eta ze kolektibok egiten dituzten ere garbi ikusten dugu, ez? Eta horrekin batin, aipatu nahi dut, Oiartzungo dendari guztiak egiten edin lana, badakit persilopine aidila eta lehen esan duten beldurri kutxu horrekin ere bai, eta hori denai eskerrak eman nahi diot, ez? Ziur nago ongi aterako gehala hontatikan, ziur nago herri askeago eta indartsuago bat izango garela hau pasatzen dugunin, eta joango gea elkarren berri jakiten. Animo denai eta eutxin.